Azteko, eh, eskuntza sistema propioaren beharra azpimarratuko, azpimarratzen da Euskal Herria bildutik. Eskuntza sistema propio garatzeari begirako lege, egitasmo, programa eta ekimen zehatzak sustatuko ditu Euskal Herria bilduk helburu bikoitzarekin. Alde batetik, Euskal Eskuntzaren bidez, iritar guztion aukera berdintasuna bermatzea. Eta bestetik, Euskal Herriaren garapen kolektiboari begira, ezinbestean koa ditugun koesio soziala, transmisio kulturala, kultur garapena eta garapen ekonomikoa ziurtatzea. Hezkuntza sistema eredu berria, propio eta publikoa ezinbestekoa dugu gure herriaren egokiena den eskuntza eredua erabaki eta aurrera eramateko. Horretarako buru jabetza behar dugu. Eskuntza eredu berri honen bidez jendarte justu eta solidario bat erabak, eraikitzeko. Eraldaketa sozialarako behar dugu sistema propioa. Las últimas decisiones del Gobierno español ante proyecto de ley orgánica para la mejora de la calidad educativa y nuevo decreto sobre ratios, horas lectivas, sustitución de bajas y encarecimiento de las matrículas en las universidades públicas, entre otros, ponen de manifiesto el carácter ideológico de esta reforma y su intención de poner en marcha un sistema educativo centralizado que ignora la realidad de Euskal Herria, y atenta a los derechos de todas las personas a recibir una enseñanza de calidad. Refuerza las desigualdades socioeconómicas y fomenta, a nuestro entender, los intereses individuales frente al carácter social de una oferta educativa que busque la equidad. Frente a estas políticas, Euskal Herria Bildu constata la necesidad de un marco propio de decisión que nos permita desarrollar un sistema educativo de calidad y que responda a las necesidades educativas, culturales y económicas de Euskal Herria. Euskal Herria, Euskal Curriculuma Beardú. Euskal Herritic, Ereikia. Eta Euskal Herrico, Eskuncha, Bearri, Eranzungo, Diena. Gure Cultura, Identitate, Eta Eskuncha, Ardachisanik, Munduari, Begira diona. kalitatezko hezkuntza sistema publikoa sustatu eta ezigune integralaren eredua bultzatuko da eta familia eta komunitatearen implikazioa areagotzeko estrategia jarriko dira martzan. Hezkuntza komunitateen jabekuntza bidean ikastetzen autonomia indartzeko besteak beste ondorengo lanildoak ezarriko ditugu. Laguntza zerbitzuen sare artikulatua osatu, bitarteko personal zein bestelakoak zehaztuz. Ikastetzei laguntza zerbitzuak eskaintzeko bitartekoak berritzu, berritzeguneak barne berregokitu. Ikastetxeek kudeatu nahi duten aldaketetan oinarritutako aholkularitza bultzatuko dugu. Ikastetxeen beharrei lehentasuna emanez. Eta escuncha comunitaten javecuncha vulchatuas. Justicia social lean oñarri tu taco financia si veredua vulchatu kodogu. Asquene cosedea Necesitamos un mapa escolar adecuado a los nuevos tiempos, que responda a las necesidades de hoy en día y al mismo tiempo cree caminos que se adapten a las necesidades de cada alumno. La elección de la escuela debe garantizar sus intereses y la educación básica en una escuela euskaldun, inclusiva, laica y de calidad. Todo esto dentro del proceso de mejora de la matriculación de los alumnos y la elección del centro por cada familia. 3Nau, Oñarri Escuada, Sistema Lortuna lehentasunezko helburu bat ikasle guztiek euskuntza euskalduna eta kalitatezkoa edukoetzea baita. Familia hori horiek nonai bizi badira ere, bizi badira ere. Beste aldetik ekitatearen eta inklusioaren printzipioak bermatu behar ditu. Ikasleari egokia den hezkuntza erantzuna eskaintzeko bere garapen personalerako eta aldi berean Coesio Sociala Lortseco.